Mendizorrozuan Gasteizen Patxi López hautagaiaren inguruan gobernuen sailburu izendakoak eta Alfredo Pérez Rubalcaba bildu dira. Bazterkeriarik eta murrizketarik gabeko eredua aldarrikatu duan. Defendatzen dudana, inorez bazterrean utzi. Guztiok batera irten, indarrak batu eta zerbitzu publikoak mantendu guztiei alegina eskatuz. Euskadik krisiari era duinean erantzun dio, aulenak babestuz eta elkarbizitza bermatuz. Hori sozialisten lorpena izan dela esan du Alderdi Sozialistako idazkari nagusiak, Alfredo Pérez Rubalcabak. Cuando aquí gobernaba un socialista. Bestela urtez Ajurianean egoteko botoa eskatu du Gasteizen eta baita Irunen ere. Irunen esan du EAJak Gipuzkoa saldu egin duela. Bilduren esku utzi duela gero mesede horren truke legebiltzarrean ordaina jasotzeko. Alderdi jeltzaleak Bilduri oparitu dio Gipuzkoako Foru Aldundia, baina ez da dohainik izango.